Honaino, puntuazio zeinuei buruz esan behar nizuena. Aio esan aurretik, egin diezaiogun birpasatxo bat ikusitakoari. Iragaitea plano batetik bestera edo eskena batetik bestera igarotzeari deitu diogu. Iragaiterik arruntena ebakidura bidezkoa da. Iragaite optikoak, efektu elektroniko nahiz optikoez buruturikoak dira. Iragaite sortzaileak eskenan diren apaingarriez nahiz elementu dramatikoez baliatuz buruturikoak dira. Bukatzeko, zera esan nahi dizuet. Bitarteko teknikoak oso garrantzitsuak diren arren, are garrantzitsuagoa da norberaren irudimena. Beraz, badakizue, landu irudimena, ez baita inoiz asmatuko gizakiaren irudimena ordezkatuko duen makinarik. Hurrengo arte.